Kaixo, zuen modu zaudete, gaur ekartzen dugu sorgin baten ipuina. Oso jatorra zan. Begira, sorgina bere etxean zegoen eta bapatean ordenagailuan, bai, sorginek bebai, ordenagailua daukate. Klik, klik, klik. Dei bat jaso zuen. Ogroa zen. Sorgina! Ez nirekin bazkaldu gaur nahi duzu, joango gara bazkaltzen? Sorgina postu zen pilo bat, ogro bat, zita bat daukat, aizue ondo. Eta aizue, bai erantzun zion. Bai, gaur 3:00 gelditzen gara bazkaltzeko. Aizue, eta orduan prestatzera joan zen. Han eman zuen ez dakit zen baten bora, soinekoa erabakitzeko. Hau, ez, bestea, ere ez, hau, ez da, bestea, eta azkenean, soineko bat topatu zuen, ederra, superondo sentitzen zen soineko horregaz. Etxetik irten eta bidetik zijoala, urtzintzarekin egin zuen topo. Sorgina, nora zoaz? Urtzintza, badakizu zer? Zita bat daukat, ogroarekin gelditu naiz bazkaltzeko. Ez. Zelan geldituko zara ogroarekin? Zu begiratu duzu, zen olako konkorra daukazun? Konkor horrekin ezin zara inora joan. Nik? Konkorra? Eta zer egin behar dut urtzintza? Begira, erabili zure barita eta klink! Kendu, konkorra. 1, 2, 3, kling! Aizue, eta konkorra kendu zuen. Aizue, bai, arraroa sentitzen zen, baina bidea jarraitu zuen. Eta bidetik zegoela, bapatean untxia. Nora zoaz, sorgina? Untxitxo, gelditu naiz ogroarekin. Bazkaltzeko zita bat daukat. Baina begira, sorgina, zelan geldituko zara ogroagaz? Zure sudurra, patata bat ematen du. Patata bat? Nire sudurra? Eta zer egin behar dut? Begira, zure barita erabilita, sudur txiki-txikia jarri. Nire barita erabilita sudur txiki-txikia. Eta aizue, 1, 2 eta 3, sudurra txiki-txikia jarri zuen. Aurrera egin zuen eta azeriarekin egin zuen topo. Sorgina, nora zoaz? Begira, ogroarekin gelditu naiz, zita bat daukat. Ogroarekin? Eta kokotxa horregaz joango zara? Baina zuk kokotxa holan aurrera daukazu. Eta hori ez da bat ere polita, Nola, nire kokotxa? Baina, eta zer egin behar dut? Oso erreza! Erabili zure barita eta kokotx txikitsua eta atzera ipini. Barita hartu eta 1, 2 eta 3, kling! Atzera jarri zuen. Sorgina orduan, eta aurrera jarraitu zuen. Eta bidetik zijoala, zagua etorri zitzaion. Nora zoaz, Sorgina? Zagutxo, ogroarekin gelditu naiz. Urduri nago bazkaltzeko gelditu naiz. Zelan, zita bat, ogroarekin? Ile horregaz ezin zara zita batera joan, Alambrea bezala daukazu ilea, Ez. Ile horregaz ezin zara joan. Ile honegaz ezin naiz joan, eta zer egin behar dut? Begira, zure barita hartu, egin horrela, etipolita, zetazkoa bezala. Aizue, eta 1, 2 eta 3, plin! Ilea aldatu zuen. Orain bai, bueno,
pizka bat arraro sentitzen zen, baina... Ai, ogroaren gana heldu zen. Kaixo, ogro! Eta zu? Non zara? Jan zaitez hemendik! Nik Sorginarekin gelditu naiz, eta ez dut nahi zu hemen egotea. Alde! Baina ni Sorgina naiz. Sorgina! Baina, Sorgina konkorra dauka, eta zudurre patata izango balitzu zela, eta hilean alambreak dira, eta kokotxe derra holan, handia, zu ezara Sorgina. Aizue, Sorginak izpilu batera begiratu, eta... Egia da, bera etzen Sorgina. Urrengo egunean, ogroarekin gelditu zen, pim, bera Sorgina izan da. Ogro, esan, gustatzen zaizu nire menua? Bai, Sorgina, oso guapa eta dotorea etorri zara gaur, Eta zuk egindako askaria, gozoa. Zer da? Zer den? Ba, urtsintza, untxia, azeria eta zagua. Hauxe da nire menua? Aizue, eta hemendik aurrera, inork ez zion Sorginari esan zer ipini behar zuen edo nola joan behar zan. Eta Sorgina eta ogra betirako egon ziren pospozik elkarrekin. Gustatu zaizue? Ba, aizue, onarte beste ipuin bat datorren astean. Gehiago, jarraitu guzu, agur!